Arratsaldeon, ongi etorri gaurko saioetarat. Hori zatenez, jakinen duzue Eusko Txanponari buruz mintzaldi bat antolatu dugula. Mintzaldi hau Arras Baztan Fundazioak antolatu du, bere lehendabiziko ekitaldi publikoetakoa da. Helduen astean espero dugu edo ondoko gaurkoan gure lehendabiziko ekimena abietzea, baino hori ondoko astean erran bezala aurkeztuko dugu. Gaurkoan txanpon bati buruz mintzatuko gara, tokiko txanpon bati buruz, eta nola tokiko txanpon batekin bultzatu duten ekonomiaren bihurtokiratzea eta txanpon horrekin bultzatu duten balio batzuetan oinarritu nahi duen ekonomia bat. Eta horretarako gurean Xeba Kristu dugu, Euskal Moneta Elkarteko lehendakaria eta guztunetan asmentatik bultzatzaile ibili izan dena. Berela hitzamanen diot, hala ere, bere hitzamana itzinean, horretarazi helduen astazkenean bertze saio bat izanen dela, kasuntan kultur sorkuntza eta landa eremuaren dinamizazioari buruzkoa. Hau uharteko arte garaikide zentroarekin batean antolatu dugu eta Aizkungu Gamexarrean inen da. Eta bertan parte hartuko dute Katixa Dolarek, bere idazlea dugu eta Bordeleko Unibertsitateko literatura garaikidearen ikertzailea, Antxon Luku, bera ere idazle eta antzerkigilea, Mikel Ozkoidi, Nafarroko Gobernuko Kultura Departamentuko kidea, Nerea de Diego, uharteko arte garaikide zentroko kidea, eta dinamizatzen Mark Badal egonen da, bera olako prozesuetan dinamizatzailea da, Kristina Enea Fundazioko kidea, eta tailerrok dinamizatzen dituena uharteko arte garaikide zentroan. Bereiekin batean ere, seguraski bertze zenbait jende parte hartuko dute, eta hoxen, helduen astazkeneko proposamena atxaleko zazpietan Gamexarrean. Eta erran bezala, hemendik aitzin dut hitza Xeba sendako da. Gabon deneri, mil esker gaur gunat gomitaturik euskoa aipatzeko. Entzatuko niz lehenik egiten aurkezpen oroko jarran ezaguna. Sobera luzatu gabe, hori da pixka bat zaila behar baina entzatuko niz ez sobera luzatzen lehen aurkezpenean. Gai guziak pasatuko ditut, euskoari buruz importanta den guzia, baina xehetasunetan sobera sartu gabe, gero denbora ukan dezagun albada zuen galderentzat eta oarentzat eta elgarrikin trukatzeko. Orduan, espero dut horren erdi bateko aurkezpena egitea lehenik, ez gehiago, entzatuko niz, eta hola gero trukatuko dugu. Aurkezpen denboran zerbait ez balin bada argi, dudak balin badituzue ulertzearen aldetik, hobe segidan azaltzea eta galegitea argitzea, eta gero galderak balin badira gehiago barnatzeko horiek bigarren partean tratatuko ditut. Baina zerbait ez bada argi gelditzen, ez duda segidan galegitea. Orduan, euskoa, Ipar Eskualeriko tokiko moneta 2013ko urtarril undarrean abiatu zen, beraz duela guti 7 urte ospatu ditu, egiaran ez dugu ospatu, baina 7 urte egin ditu alere duela egun batzu bakarrik. Nork lehenik pixka bat proiektua kokatzeko, esplikatuko dautzet nork sortu zuen euskoa. Euskoa sortu zuten jendeak ziren bi arloetan militante diren jendeak. Alde batetik, transizio ekologikoaren arloan ari ziren eta ari diren jendeak, eta bestalde, eskoararen eskualtzaleak, eskoararen erabilpenari buruz kezka bat zuten jende batzu, eta bi jende mota horiek elkartu ziren eta horiek zuten euskoa sortu. Hori azpimarratzen dut, zenta biztan dena euskoa tokiko moneta bat da, beraz arlo ekonomikoan ari da proiektua, baina etzen baitezpada sortu zuten jendea, etzen baitezpada ekonomia arlotik heldu edo ekonomia arloan ari kalkulatzen eta gehiago errandituzten bi gai horiek zituzten gogoan, transizio ekologikoa eta euskorarena. Baina ez dukentzen, tokiko monetak ezagutu zituztela edo deskubritu lehenago eta interesgarria atxeman zuten tresna hori, bi arlo horietan aritzeko. Orduan, nola ibiltzen da euskoa, suposatzen dut ez duzuela bortxaz ezagutzen. Lehenik, euskoa erabiltzeko kudeatzen duen elkarteko kide bilakatu behar da, eta gero, sinpleki, euroak euskoetara trukatzen dira,
euro bat eusko baten ukaiteko, euro bat eta eusko bat, balio berdina dute. Beraz, hemen ekarri dut eusko bateko biletea, ekarri dut edo beki egan ez dut besterik sakelan, beraz, hau erakusten dautzuet. Eta orduan, trukatzen ditugu euroak euskoen truk, eta gero euskoak erabiltzen ditugu sarean edo euskoan diren enpresa, elkarte, komertzio guzietan. Eta gero, komertxantek, profesionalek, euskoak berriz erabiltzeko, haiek ere, euskoan diren beste enpresa, laborari, komertxante, enpresa mota guzietako jendeekin lan egin behar dute euskoen berriz erabiltzeko. Hori da, tokiko moneta guziak duten oinarrizko printzipioa, eta horrek du ekartzen, hori tresna bat dela ekonomia bertokiratzeko eta lekuko ekonomia azkartzeko eta lekuko enplegua azkartzeko. Mugatzen da, moneta hori mugatzen da, hautatzen den lurralde batean, beraz gure kasuan Ipar Eskualegia, eta soilik lurralde hortan diren enpresekin lan egiten alda euskoa erabiltzean. Orduan nik pertsonalki biztan dena euskoa erabiliko dut kide diren komertzioetan, eta gero haiek ere euskoak berriz erabili behar dituzte sarean diren profesionalekin. Partikularek edo jendeek ez dituzte euskoak berriz euroetara trukatzen ahal. Beraz, guk hautatzen dugu zonbat eusko nahi ditugun, eta joeten gira trukatzerat, eta gero erabiltzen ditugu. Profesionalek aldiz, haiek ez dute menperatzen zonbat eusko ukaren dituzten, zenta bezero eta gehiago ordaindu euskoz eta eusko gehiago ukaren dituzte, baina ez dute hori menperatzen. Eta haiek posible dute euskoak berriz euroetara trukatzea, baina hori egitean 105 komisio bat hartzen die elkarteak, eta beraz, 195 dute eurotan berreskuratzen. Hori zergatik, hori ere ezagutzen dituzten tokiko moneta guzietan atxemaiten da, hori da manera bat profesionala bultzatzeko euskoa berriz erabiltzerat. Trukatzen albalu eusko bat berriz euro bat ukaiteko, ez luke interes handirik burua usteko euskoa nola erabili eta nola hornitzaile berriak sekatu euskoan diren enpresen artean. Aldiz komisio horrekin, biztan dena neork ez du 105 galdu nahi, beraz, zinez indar bat egiterat bultzatzen ditu profesionalak, aterabide batzu atxemaiteko, hornitzaile berri batzu atxemaiteko, edo hornitzaile denetarik izaiten alda ekoizpenetan edo zerbitzuetan, eta beraz, euskoan diren enpresa guzien artean sekatuko dituzte aterabideak. Beraz, horrek sortzen du dinamika bat, mugatua den lurralde hortan, ekonomia bertokiratzeko, eta hori da oinarrizko printzipioa tokiko moneta guzietan. Euskoa sortu zuten pertsonek errandutan bezala, buruan zituzten gaiak ziren transizio ekologikoa eta euskora. Beraz, zer egiten aldu tokiko moneta batek bi gai horiek buruz. Transizio ekologikoari buruz, alde batetik ekonomia bertokiratzen delarik, lujaldean kokatzen delarik, suposatzen da garraio gutiago erabiliko dela produktuen etorrarazteko eta orokorrean garraioak mugatzen direla, beraz hori jadanik gauza banda. Bestalde, euskoaren printzipioetan ez dira onartzen kaltegarri bezala ikusten diren aktibitate batzu. Adibidez, laborantza, zerrendatuko ditut, ez dira initz. Beraz, euskoan ez dira sartzen ahal laborantza industriala egiten duten enpresak, laborantza errikoia edo laborantza errikoia da onartzen, ez industriala. Ez da onartzen banaketa handia, banaketa handiko enpresak guk hainitz baditugu bereziki kostaldean eta Baiona inguruan, denetan, bereziki kostaldean. Horiek ez dira onartzen euskoan, horiek kaltegarri baitira erritipietan diren komertzioentzat edo erri zentroetan diren komertzioentzat. Eta ez dira onartzen ingurumenari kalte handiak egiten dituzten enpresak. Hori ez da beste bi printzipioak bezain zehatza, baina hala ere entzatzen gira hori aplikatzen. Adibidez, hegazkinak egiten dituen enpresa batek nahi balu euskoan sartu, agian, printzipio hori erabiliko ginuke, erraiteko, ez dela posible eta ez duela bat egiten gure baloreekin, edo guk bultzatu nahi dugun gizartearekin.
Bon, kasu hori ez da sekulan izan orai arte. Beraz, Euskoan, Euskoa sortu delarik, Euskoa sortu da giza modelo batekin edo bai, eta beraz, proiektuan badira balore batzu eta Euskoa erabiltzen alduten enpresa eta elkarteek bat egin behar dute balore horiekin eta badugu batzorde bat ere hori zaintzen duena gandezagun. Enpresa edo elkarte bat sartzen delarik Euskoan, begiratzen da zein den bere aktibitatea, segurtatzen da lurraldean kokatua dela eta bere aktibitatea Ipar Eskualegian duela eta engaiatzen dela galde egiten ditugun puntu batzuetan. Orduan, hori beste manare batez egiten alda, posibilitaike tokiko moneta bat sortzea, bakarrik lujaldetasunaren kriterioa erabiliz adibidez. Menan Euskoan balore horiek sartu ziren, errandutan bezala, eta bestalde, Euskoan sartzen diren enpresa eta elkarteei galde egiten zaie, engaiatzea alde batetik tokiko ekonomiaren alde lekuko hiru ekoizpen erabili zaien aktibitatean, edo Euskoan diren bederen hiru enpresekin edo profesionalekin lan eginez. Hori aski mekanikoa da, zenta Euskoak erabiltzen direlarik, berriz Euskoak ukeiten direlarik, berriz erabiltzeko bortxaz Euskoan diren enpresekin egin behar da. Eta bestalde, Euskorari buruz, Euskoan sartzen diren enpresa eta elkarteei gale egiten diegu haien seinaretika elebiduna egitea. Hemen bastanen ez dakitzoin den egoera, baina Ipar Eskualegian Euskora biziki guti ikusten da komertzioetan, eta orduan bultzatu nahi da Euskoaren bidez, Euskoan sartzen diren enpresa guziak eman dezatela seinaretika elebiduna haien komertzioan, edo langile batek edo ardezala Euskorazko kurtso klase batzuak arditzala Euskora ikasten hasteko. Helburua da bultzatzea arlo ekonomikoan Euskoraren presentzia eta Euskora mintzo duten jendeek edo Euskora ikasten duten jendeek jakin dezatela komertzio batean sartzean posible denez Euskoraz aritzea edo bederen oinarrizko informazio bat ukan dezatela Euskoraz seinaretikaren bidez. Orduan, gauza horiek desafioak deitzen ditugu eta enpresa bat edo elkarte bat sartzen delarik Euskoan engaiamendu bat hartzen du, konpromiso bat hartzen du desafio horiek betetzeko eta gero guk laguntzen dugu horren egiten. Adibidez, Euskoraren kasuan, aipatu dutana, Euskoraren erakunde publikoa deitzen den egitura bat bada Ipar Eskualegian politika hizkuntza politika garatzeko eta berarekin lan egiten dugu profesionalen seinaretika elebiduna emaiteko komertzioetan. Azken gauza pixka bat oinarrizko gauzak esplikatzeko Euskoraren ibil moldeari buruz da zerbait deitzen duguna ehuneko hirua zer da. Euskoari kidetzen den pertsona bakotsak hautatzen du sustengatu nahi duen elkarte bat eta trukatzen dituen Euskoen arabera elkarte hori sustengatuko du. Konkretuki adibide bat emaiteko, nik elkarte bat hautatu dut, 100 euro trukatzen dituztelarik, nik 100 eusko bat ditut, errandutan bezala, euro batentzat eusko bat badut, beraz nire ez dut deus galtzen alde hortaik, eta 100 eusko jasotzen ditut, eta sustengatzen dutan elkarteak 3 eusko ukanen ditu. Horregatik deitzen da 100 Beraz, kalkulatzen dugu, trukatuak diren eusko guzien arabera, 100 joaiten da jendeak hautatu dituen elkarteai. Elkarte horiek biztan dena euskoan kide izan behar dira, eta bestalde, 100 hori jasotzeko, behar dituzte bederen 30 pertsona hautatu dituztenak. Elkarte jakin batek, 100 okoiteko, behar ditu bederen euskoan diren 30 pertsona izendatu dutena elkarte hori. Eta hor dian, ukaiten aldu 100 hori. 100 hori deitzen dugun sistema hori ez dugu guk asmatu. Euskoa sortu aintzin, proiektua sortu duten jendeak joan ziren besteak beste Alemaniarat Kingover deitzen den moneta bat bisitatzerat. Euskoa baino 10 bat urte lehenago sortu zen eta garaian garatuena zen Europan eta orduan joan ziren moneta horren ikusterat ikasteko haiek nola egiten zuten eta haien esperientziaz ikasteko eta fiteago aintzinatzeko proiektua.
eta hantzuten 103 sistema hori deskubritu, eta oartu ziren, biziki garrantzitsua zela 103 hori jendea bultzatzeko tokiko moneta erabiltzerat, eta jendeak zinez bazakiela, gero hautatu zuen elkarteak zonbat okan zuen eta zer egin zuen 103 horrekin, beraz zen manera bat jendea motibatzeko proiektuan sartzeko. Ikusi Ipar Eskola Herrian ere elkarte mundua biziki dinamikoa dela eta elkartea iniz badirela, sortzaileek pentsatu zuten sistema hori interesgarri zela ere gure lujaldearentzat eta hartu zuten. Pixka bat moldatu dugu, 30 pertsona horren baldintza emanez, benan bestanez, han bezala ibiltzen da. Hori da, orai arte esplikatu dutana, da Euskoa sortu aintzin, finkatu ziren arauak dira, Euskoa nola ibiliko zen, eta Euskoa sortu zen arau horiekin, geroztik ez dira aldatu. Benan, horiek finkatu ziren 2012an Euskoa abiatu aintzin. 2013an gero Euskoa abiatu zen, bieteko formarekin, beraz, bieteak dira Eusko batekoak, edo 2, 5, 10 eta 20. Badira 5 biete mota. Hau pasatzen aldute. Bilete bakotxean erakusten da alde batetik Ipar Eskola Herriko leku bat eta bestaldetik Euskoaren balore bat ilustratzen duen irudi bat. Edo proiektuan atxikimendia dugun zerbait. Adibidez hemen txalaparta bat ikusten da eta hori da elkarte mundua sustengatuz, kultura ere sustengatu nahi dela proiektuan adierazteko. Beste bilete batean ikusten da AEK-ko klaseko argazki bat, nori edo horako zerbaitekin, eta hori da adierazteko eskorraren alde ere egin nahi duela proiektuak. Beraz, hori zergatik aipatzen dut, bileten irudia importanta baita eta tokiko moneta guzietan, bai izenak, bai bileten irudiak hainitz egiten dute proiektuak dituen baloreak buruz eta pasarazi nahi dituen mezuak buruz. Orduan, uste dut oinarrizko arauetan eta ibilmoldean ez dutala gauza handirik ahantzi. Orduan, 2013an abiatzen da Euskoa eta hastapenetik garapen edera edo handia ukan zuen, erran dezagun. Eta hori aintzinetik lan importanta egin baitzen, 2012 urte guzian, sozializatze lan importanta egin zen, proiektua aipatzeko, proiektua aurkezteko hainbat elkarteei, bilkura publikoak eginez lujalde guzian, eta ere izenarentzat jendearen parte hartzea galdeginez. Euskoa izena hautatu zen jendeari kontsulta bat eginez, erran dezagun. Lehen fase batean jendeak izenak proposatu zituen, gero epaimai bat erran dezagun, edo ez dakin doa deitu behar den, edo bai, epaimai bat bezala muntatu zen eta jende horiek atxiki zituzten 7 izen, eta geroz atxiki izan ziren 7 proposamen horiek eman ziren bozkatzerat, eta bozka publiko baten bidez hautatu zen Eusko izena. Orduan hori dena 2012an proiektua abiatu aintzin, eta bilkura publiko andana bat egin ziren lujaldean. Gero 2013an abiatu zen, eta abiatu aintzin, baginituen jadanik uste dut 700 pertsona kide zirenak proiektuan, eta engaiatu zirenak gero euroak euskoetara trukatzea eta horiek erabiltzea komertzioetan. Eta ez baniz oker berri hon bat komertzio eta elkarte ere kide zirenak. Zergatik hori, nahi ginuen lehen egunetik euskoa abiatuko zelarik ofizialki, nahi ginituen biztana bieteak prestizaitea, baina prestizaitea ere jendea euskoekin, komertzioak ere izaitea, eta lehen egunetik izaitea errealitate konkretu bat. Hori biziki importanta da, guretzat iduritzen zaukun importanta zela proiektua abiatzean, segidan konkretua izaitea, segidan euskoa ikustea jendeak eta segidan posible izaitea erabiltzea, eta entzatu ginen hastapenetik Ipar Eskola Herri osoan ukaitea komertzio batzu eta kideak. Beraz, 2013 urtean abiatu ginen, gero urte guziz proiektua joan da garatzen. Aipatuko ditut bakarrik
etapa importanta batzu geroztik egin den ibilaldi hortan. 2006an lehen herrikoetxeak edo udalak, nahiago baduzue, kidetu ziren euskoari. Lehenak izan ziren Hendaia, Uztaritze, Lekorne herritipiago bat da, eta gero Baiona. Horiek 2006an. Hori importanta da, zenta ordu arte euskoa erabiltzen zuten jendeek, partikularek, profesionalak deitzen ditut komertzioak, enpresa guziak edo elkarteak, baina etzen arlo publikoan bat ere erabiltzen ahal. 2006an lehen herrikoetxeak kidetu ziren eta askifite plantan eman ginuen zerbitzu publiko batzuetan euskoa erabiltzeko manera. Frantses estatuan monetaren inguruan den guzia, ez dakit nola den Espainiak estatuan, Frantses estatuan biziki araudi zohotzak dira eta pentsu duzuen bezala, holako tokiko iniziatibak ez dira bortxaz biziki laguntzen edo begionez ikusten. Orduan, administrazioan eta arlo publikoan euroa baizik ez da erabiltzen ahal. Hala ere, beste leku batzuetan jadanik lana egina zuten tokiko monetak zerbitzu publikoetan erabiltzeko. Egan nahi baita, jendeak zerbitzu publiko bat ordaindu nahi duelarik, posible zuela tokiko moneta erabiltzea. Adibidez, liburutegi batean edo igerilekoan edo ez dakit aixialdi zentro batean olako gauzak. Gu horrekin hasi ginen ere eta Uztaritzeko igerilekoa 2006an izan zen lehen zerbitzu publikoa nun euskoa erabiltzen altzen. Geroztik joiten gira hori garatzen emeki eta gaur egun badira pixka bat gehiago, zerbitzu publiko pixka bat gehiago euskoa onartzen dutenak ordainduak izaiteko. Eta bereziki, hiri elkargoa euskoari kidetu da 2018an edo 2017an, ezakit gehiago. Hiri elkargoa da orai Ipar Eskoalegian administratiboki biltzen, Ipar Eskoalegiko errikoetxe edo erriguziak biltzen dituen administrazioa edo egitura. Eta orduan hori euskoari kidetu zen duela bi urte eta orai hiri elkargoak dituen zerbitzu batzuetan, bereziki kultur arloan, posible da euskoa erabiltzea. Bigarren momentu importante bat herrikoetxeai buruz izan da 2018 urtea. Baionako herrikoetxeak nahi zuen euskoa erabili berak ordaintzeko edo diru laguntza bat elkarte bati, edo hautetxiek edo hautetxiei haien hilabete sariak, edo enpresei haien fakturak. Eta ordu arte hori, etzen sekulan egin Frantses estatuan, eta herrikoetxeak delibero hori hartu duelarik, estaduaren estadua ordezkatzen duen pertsona, prefetak, horren kontra joan da. Eta auzitegi administratiboan epaitua izan da kasua, lehenik Pauen eta gero Bordalen, eta ondotik ikusiz Baionako herrikoetxeak Pauen irabazi ginuen lehen auzia, Bordalen galdu, eta gero Baionako herrikoetxeak asmoa zuen urrunago joiteko bide juridikoan, eta orduan estaduko zerbitzuekin bildu ginen, sinpleki, konkretuki ikusteko nuntziren arazoak, eta akordio bat lortu ginoen, eta geroztik martxan ezagri dugu sistema bat, herrikoetxe batek euskoan ordaintzeko posible izaiteko. Eta hori 2018 undarra geroztik egiten da, hasi zen lehenik Baionan hautetxi batzuekin, hautetxi batzuek galegin zuten haien hautetxi saria edo sariaren parte bat euskotan ukaitea, eta geroztik emeki edatzen ari da, langile batzuek ere galegin dute geroztik. Hiriburun herrikoetxeak bere hornitzaile guziai eta elkarte guziai idatzi du erraiteko posible zutela euskoan ordainduak izaitea, osoki edo parte bat. Eta hor ere badakigu profesional batzu hasi direla erraiten euskoz ordainduak izan nahi zutela. Zergaitik importanta da hori guzia, alde batetik herrikoetxea edo indar publikoa sartzen delarik proiektuan, jende batzuentzat sinesgarritasun gehiago emaiten dio proiektuari, seriosago iduri zaio eta konfiantza gehiago emaiten zaio. Beraz, jendeak konbentzitzeko ere erresten aldu.
Herriko etxe batek edo hiri elkargoak ahalak baditu komunikazio mailan adibidez, edo ez dakit, baditu gelak, baditu ahalak, eta hori proiektua garatzeko hori interesgarri da. Eta bestalde, interesgarri da ere, herriko etxeak, euskoa zirkulazioan emaitea bere lujaldean, edo hiri elkargoak, zenta gero badaki eusko horiek lujaldean egonen direla, eta tokiko ekonomia sustengatuko dutela. Adibidez, diru laguntza bat emaiten delarik elkarte bati, biztan dena elkarte hori sustengatzen da, baina euskotan emaiten barin badakite elkarte horrek gero euskoak erabiliko dituela lekuko enpresekin eta hornitzaileekin. Beraz, bada halako eragin doble bat, edo ez dakit nola egan, indar publikoaren zate euskoa emaiten duelarik zirkulazioan lujaldean. 2018ko etapa hori, Baionako herriko etxea erekin, biziki importanta izan da, zeren ordu arte etzen egiten, bat ere, frantses estatuan, etzen posible tokiko moneta batekin ordaintzea, egitura publiko batentzat. Eta beraz guk asmatu ginoen sistema bat, gaurko kuadro juridikoan sartzen dena, ez duena galde egiten deus aldatzea, eta hala ere posible egiten duena hori martxan ezartzea, eta geroztik beste leku batzuetan, Frantzian, badira lekuko moneta initz, gauza bera ere posible dute aplikatzea, baldintza berdinetan. Beste etapa importanta bat izan da 2017an, errandut euskoa, beraz euskoak bieteak baizik zirela abiatu ginuelarik, 2017an sortu ginuen eusko numerikoa deitzen duguna, edo digitala, erranen zinukete, barba. Eusko numerikoa zer da, kide bakotxak posible du kontu bat idikitzea euskotan, elkarteak kudeatzen duen sistema batean, eta gero, kontu hortan, posible du beste kide bati transferentzia egitea, edo txartelunekin komertzioetan ordaintzea. Beraz hau eusko kart ditu ginuen. Eta txartel hau, pasaziko dut ere ikus dezazuen, ez da gauzan dirik ikusteko, binan ere, konkretuki. Txartel hau posible da erabiltzea komertzioetan erosketak ordaintzeko edo elkarteetan. Hori, biztan dena hor euskoak bigarren forma bat hartu du eran dezagun, ordu arte bileteak ziren eta numerikoak gehitu dugu, baina lehenago esplikatu dituzten arauguziak berdin aplikatzen dira. Beti da euro bat trukatzen eusko bat ukaiteko, izan biletetan edo numerikoan. Profesionalek baizik ez dituzte berriz euroetara trukatzen ahal, euneko bosteko komisioa aplikatzen da berdin, euneko 3 elkarteentzat aplikatzen da berdin, arauguziak berdina dira. Da bakarrik beste manera bat euskoa erabiltzeko, eta hori zergatik egin dugu, errandutan bezala, bileteak dira bat, 2, 5, 10 eta 20 euskoko bileteak. Orduan, ulertzen da erreski, diru zama pixka bat importanta bat pagatu behar delarik, komplikatua izaiten aldela. Eta profesionalen artean bereziki, ez da beti harreman zuzenik edo, ez dakit, 1000 euskoko faktura bat pagatzea 20, 10 eta olako bileteekin, pixka bat komplikatua izaiten alda antolaketa aldetik. Orduan, eusko numerikoa sortu ginuen, euskoaren erabilpena erresteko eta azkartzeko. Erresten du bai partikularentzat, bai enpresentzat, eta zergatik nahi ginuen errestu eta azkartu euskoaren erabilpena, euskoak ekartzen dituen ondorioak lujaldearentzat azkartzeko. Euskoa tresna bat da, ez dugu euskoa sortu, ez dakit, Guinness Rekord liburuan sartzeko, hori egiten dut, zenbakiak aipatzen dira initz tokiko monetak edo euskoa aipatzen delarik, biztan dena, zenbakiak aipatzen dira, baina euskoaren garapena egiten da, hastapenean aipatu dutan, gizarte modelo bati buruz joaiteko, transizio ekologikoaren alde egiteko, euskoaren alde egiteko, beraz, gure helburua da, tresna hori gero eta gehiago erabilia izaitea, eta gero eta gehiago erabilia barin bada, mekanikoki eragin gehiago ukanen du lujaldean bereziki ekonomia arloan, baina eskolari buruz adibidez, profesional batzuek ez badute bortxaz hartu duten engaiamendua bete nahi edo pixka bat zaila balimada haiekin hori betetzeko, euskoa
garatuago barin bada, presio soziala ere ekartzen duena, importantago izanen da, eta beraz jendea bultzatzeko, dinamikan sartzeko, eta adibidez seinaletika ere biduna egiteko, egesago izanen da. Orduan, beti proiektuaren garapenaren gibelean da beti proiektuak zer ekarri behar duen gure ustez lujaldeari eta hori eragin hori azkartzea. Zenbaki batzu emanen ditut bukatzeko, erraiteko gaur egun zertan den proiektua. Gaur egun 3.800 pertsona kide dira Euskoan, horietarik erdiak gutxi gora bera kontu bat badu eta eusko karta badu. Jendea ez da behartua kontu bat idekitzerat euskoari kidetzen delarik. Nahi bari badu bakarrik bileteetan erabili euskoa posible da. Orduan, 3.800 pertsona eta erdiak badu kontu bat. Gutxi gora bera 1.000 profesional badira. Horietan 800 enpresa eta 200 bat elkarte. Gehi 20 bat herriko etxe, hiri elkargoa eta beste egitura batzu ere orai, turismo burego batzu, eta beste komertxante elkarte batzu eta holako beste egitura batzu. Eta gaur egun 1,5 milioi bat eusko dira zirkulazioan, eta gutxi gora bera horietan badira 400.000 biletetan eta 1.100.000 numerikoan. Garapen handia ikusi dugu 2017an eusko numerikoa abiatu geroztik. Orduan, jadanik bileteetan baginituen 500.000 eusko inguru zirkulazioan. Eta geroztik zenbaki hori gutxi gora bera mantendu da, aipatu du 400.000, 400 edo 450.000, ez dakit. Eta bileteetan den kantitatea mantendu da, erran dezagun gutxi gora bera, eta garapena egiten da numerikoan. Ez du erran nahi bortxaz jendeak biletea gutiago erabiltzen duela, hori ez da tipitu, baina garatzen dena da numerikoa. Gauza importante bat ahantzi dut hori buruz. Jendeak kontu bat idikitzen duelarik, eusko kontu bat idikitzen duelarik, galde egiten diegu diru hartze automatiko bat egitea haien euro kondutik, hilabete guziz euskoak emaiteko haien kontuan. Esperientzia bat, besten esperientziatik ikasi dugu hori, bazen Nant herrian moneta bat abiatu zuten soilik numerikoan eta hango jendeak errantzaukun. Jendeari kontuak idikiaraztea hori ez da beziki zaila. Zaila dena da gero jendeak kontu hori betetzea edo emaitea dirua kontu hortan. Eta gero hori erabiltzea. Orduan hori buruz gogoetatuz pentsatu ginoen, biziki sinpleki jendea behartzen dugu, erran dezagun, hola da. Edo bultzatzen dugu, behartzen dugu jendea, eusko kontu bat idikitzen duelarik, hautatzea kopuru bat, hilabete guziz, hartuko duena eurotan bere kondutik, eta kargatuko dena, erran dezagun, egin eusko kontuan. Izaiten alda 10, 20, 30 bederen, eta hola, segurtatzen dugu, jendeak euskoak bat dituela hilabete guziz bere kontuan, emeki hasten aldira 10, 20 edo 30 euskorekin, eta gero haien erabilpenaren arabera hori aldatu. Eta hori importanta da, zenta hori ez baginu egin, numerikoak ez zuen ekarriko aipatu dutan garapen hori. Zenta holako aldaketak badirelarik, hastapen batean, eta ni lehena, gogoarekin idekiko nuen kontua, eta nik egin behar bari manu hilabete guziz transferentzia bat eusko kontuak argatzeko, eginen nuke 2 hilabetez, 3 hilabetez, berba 4 hilabetez, eta gero geldi. Orduan, diru hartze automatiko batekin, hilabete guziz badakit, hilabetearen 10ean, hainbeste eusko bat dituztala kontuan, eta ez naiz deusetaz okupatzen. Eta azken informazioa, gaur egun 10 bat langile ditugu elkartean, 10 pertsona eta egiten du gutxi gora bera 8 denbora oso, eta badira laguntzaileak ere lan egiten dutenak proiektuan,
Usaila dugu erraitea 50 bat laguntzaile ditugula. Uste dut badera 5 urte edo 6 urte erraiten dugula 50 bat laguntzaile aktibo ditugula. Egia egan ez dakigu zenta ez dugu tresnarik konkretuki hori neurtzeko, beraz badakigu laguntzaile batzu hor direla aste guziz, beste batzu hilabetean behin, beste batzu ekitaldi berezientzat, baina laguntzaileen presentzia beti importanta da proiektuan hori segur. Hori da pixka bat egin nahi nuen aurkezpena, gai guziak pixka bat pasatzeko gainetik, eta orai zuai hitza galderentzat, oarentzat, gauza batzu barnatu nahi barin badituzue edo. Edo, argitu behar barin badira Adibidez, badire kajeroak edo zein hartzen den, dirua tratzeko edo... Orduan, badira kajero humanoak edo ez dakit nola jan. Baditugu guk aldaguneak deitzen ditugu euroak eskoetara trukatzeko joan behar gira leku batetarat, eta leku horiek deitzen ditugu aldaguneak. 30 bat ditugu gaur egun, Ipar Eskualegi osoan. Komertxantak dira, euskoan diren komertxant batzu, lan hori egiten dute bestalde, bolondrez gisa, laguntzaile gisa, edo, bai. Eta ordean horietan, posible da elkarteari kidetzea, partikularentzat, profesionalentzat gurekin egin behar da zuzenean. Gero posible da euroak ustea eta euskoak ukeitea biletetan, horren bidez, beraz, hor trukatzen da. Kontu bat badugularik posible dugu dirua ateratzea gure eusko kontutik eta bileteak ukaitea, horregatik egiten nuen, kajero bai baditugula, minan ez dira masinak. Eta profesionalentzat posible da aldagune horietan haien euskoak haien kontuan pausatzea edo haien euskoak itzultzea euroetarat trukatzeko berriz. Bai, 30 hori ez ditut aipatu, baina biziki importanta dira, zenta horrek egiten dute lotura jendearekin lurralde guzian, eta erran bezala, bai, entzatzen gira okeitea denetan. Gaur egun sare aski ona badugu, eta bai, hori, 30 dira. Bai? Lehen medikoan, banku batekin egiten duzu lana, edo... Orduan, kontu ediki behar dela, esatzut, banko batekin egiten da, edo ez, edo... Ez, kontua idekitzen da, elkarteak du denak kudeatzen. Jendeak kontua idekitzen du elkartearekin. Ez gira banku bat, nahiz eta eusko numerikoarentzat guri aplikatzen den araudia heldu da banku munduan lotzen den aplikatzen den kodetik ere, baina kontua gurekin idekitzen da, kontua konkretuki guk ditugu kudeatzen, nahi dute zerbitzari informatikoak gureak dira eta logizielak gureak dira eta datu guziak guk ditugu kudeatzen, hori ez ditu beste egitura batek egiten. Bankuarekin egiten duguna da eusko bat zirkulazioan emaiten dugularik edo biletean edo numerikoan, horren truk egiten dugun euroa blokatu behar dugula bankuan, kondu batean, ez dugu erabiltzen elkartearen funtzionamendurako, beraz hor bai badugu banku bat eta berarekin kontu berezi bat badugu euro horien blokatzeko, menan bestanez kudeaketa guzia bai administratiboki, bai teknikoki elkarteak egiten du. Horko txartel horrekin pagatzen delai, ez da datafon egizin, edo nola egiten da, komertzioak nola hartzen du horren zenbakia, edo... Bai, orduan, hor esplikatuko dauzet, orai arte nora ibiltzen den, zenta ondoko irabetetan beste gauza batzu proposatuko ditugu komertzioetan ordaintzeko, baina orai arte, karta honek badu, norreiten hori, txipi bat edo barnean, NFC deitzen dena,
NFC da komunikazio hurbileko txip bat, komunikazio hurbileko bai hori da, arlo hurbileko komunikazioa posible egiten duen txip bat. Hemen da, kartan, barnean, ez da ikusten, hemen da. Guk komertxantek hornitzen diegu masina bat, karta horren irakurtzeko gai dena. Masina hori da mugikor bat bezala azkenean, Android sistemarekin. Logiciel bat instalatu dugu hortan, hori hornitzen diegu komertxantek, eta karta irakurtzen dute, eta gero Wi-Fi-a erabiliz, gure informatika sistemari lotua da masina, eta ordainketa egiten da zuzenean. Komertxantak ikusten du segidan, bere tresnan, ordainketa ibili denez edo ez, eta agertzen bari bada baietz pasatu dela ordainketa, badaki transferentzia egina dela bi kontuen artean. Zuzenean egiten da. Bon, behar du, internet behar du komertzioan. Sentima badaude edo prezioak borobildu behar dira? Orduan, prezioak eurotan bezala dira, ez dira, eusko batek euro bat balio du, beraz prezioak ez dira aldatzen. Aldiz, galdera hona da, ez da sentimorik, eta billeteak bakarrik ditugu. Numerikoan pagatzen delarik ez da arazorik, hor pagatzen alda nahi dena. Aldiz, billetekin ez da sentimorik euskotan, beraz, badira bi gauza, bada normalki egin behar dena eta gero konkretuki pasatzen dena. Normalki, komertxantek, hori Frantzian bederen errantzaukuten, Frantses estatuan, komertxantek ez lukete xeia itzuri behar, adibidez, ez dakit, joiten marimaniz ogia erosterat eta da laurogeita 10 zentimo. Emaiten dut eusko bat. Komertxantak 10 zentimo itzuliko dauzkit eurotan, egan ezagun. Hori normalki ez da egin behar, behinan gertatzen da. Normalki, kasu hortan ez da adibide hona, behinan adibidez zerbait pagatu behar balin badut 2 eurota ogoi, eman behar nuke 2 eusko eta gero ogoi zentimo edo euro bat eta itzultzen den xea izan behar da normalki euroen gaine. Hori ez du kasik neok kola egiten, mainan telebista aldu delarik komertxanten grabatzerat, entxatzen gira gauzak untsa ateratzen. Beran ez da sentimorik, gero ni adibidez entxatzen iz beti hala ere posible barin badut, entxatzen iz eurotan osatzen sentimo horiek, baina gero hori pertsona bakotxak bere maneran egiten du. Bai, eta karteak zeiten du trukatzen ditun eurokin. Orduan, gauza, diru hori blokatu behar dugu bankoan, segurtatzeko sekulan proiektuak gelditzen baritz, behar balin baginu eusko guziak errekuperatu eta berriz euroak itzuri, segurtatzeko hori gai egiteko girela. Gure bankoa da, hautatu ginoan banku bat biga baditugu. Bat da kredi kooperatif, egiazko banku bat, Frantses estatuan garbiena edo etikoena, ez dakit nola egan. Eta gero, bestalde, badugu kondu bat ere LANEF deitzen den beste egitura batetan, ez da arras banku bat, ez ditu banku baten produktu guziak emaiten ahal. Eta NEF hortan ere emaiten dugu euskoen truk ukaiten ditugun euroak. NEF hori da konparatzeko fiare bezalako egitura bat. Ez bani zoker, fiare deitzen da uste dut. Orduan, lehen gauza egiten duguna da, diru hori emaitea ahal bezain etikoak diren bankuetan, eta ez aktivitate zikinak egan ezagun dituzten bankuetan. Gero entxatu ginen, atera bide bat atxemaitea, diru hori Ipar Eskualerian egiten diren proiektu batzuen dirustatzeko. Hori buruz lan egin ginuen errikoarekin, errikoa da Ipar Eskualeriko ekonomia bultzatzen duen enpresa bat, kapitala emaiten duena enpresak sortzeko edo enpresak garatzeko, eta haiek banku batekin nola egiten da hori, diru prestatzea edo ez dakit nola egiten, dirua prestatzea garatu nahi zuten
Ipar Eskolegiko dirua erabiliz eta hori prestatuz proiektuak eramaiten dituzten jender. Baina ez du deus eman horrek, zenta gaur egun bankuek dirua prestatzen dute erreski eta etzen interes berezirik hori buruz. Geroztik beti sekatzen ditugu aterabideak diru hori bildu du €1,000,000 hori erabiltzeko lujaldearentzat interesgarri diren proiektu batzuentzat, baina momentukotz ez dugu atxemana, zenta hor juridikoki ez da argi, normalki diru hori ez dugu unkitu behar. Beraz, behar ginuke pixka bat eksperimentazio baimen batukan edo zerbait, gai izaiteko diru hori erabiltzeko adibidez, energia berdea garatzeko Ipar Eskolegian, adibidez. Gaur egun ez dugu ahal handirik alde hortaik. Eta sare horretan badago euskoan barne, edo eusko erabiltzen dutenak Hego Euskal Herriko profesionalik edo erakunderik? Ez? Gaur egun profesional bat euskoan sartzeko bere egoitza soziala, egiten da, frantzesez? Egoitza soziala Ipar Eskolegian ukan behar du. Hastapenean etzen araua hain zorrotza edo hain konkretua, egiten zen aktibitatea Ipar Eskolegian izan behar dela, eta baina bizpairu urteren ondotik, enpresen sartzea kudeatzen duen egiturak gure elkartean, batzordeak, obik egiteko, galegin zuen araua argitzea, ez Hego Eskolegiari pentsatuz, baina gehiago frantziatik, holandesetatik edo bordaletik ere behin ukan ginituen galdera batzu eta pixka bat berezia txamaiten ginuen. Eta orduan eztabaida bat ukan ginuen elkartean eta hautatu ginuen numerikoa prestatzen ari ginen ere, esplikatuko dut. Hautatu ginuen egoitza sozialaren baldintza hori emaitea konkretuki elkarte bat edo enpresa bat euskoan izaiteko. Bietearentzat pixka bat nahi duguna egiten alginuen, aldiz numerikoarentzat estatuak galegiten dauku numerikoaren erabilpena mugatua izaitea eta gure kriteroa izan zen geografikoa. Bestanez beharko ginukeen arlo berezi batean mugatu, adibidez bakarrik kultur arloan egiten diren gastuentzat edo hola. Beraz guretzat aterabide bakarra izan zen erraitea mugatzen ginuela eusko numerikoa Ipar Eskolegian, eta beraz orduan ere interesgarri zen erraitea enpresak segurtatzen ginuela Ipar Eskolegian zutela egoitza soziala. Bazinuen beste galdera bat? Azken duzun, eguneko irua ematen dela kreditzen den elkartera, ez? Hori eguneko irua nondik ateratzen da, edo nik aldatzen duen diroztai hiru gutio hartzen dut, edo... Ez. Nik €1 aldatzen edo trukatzen dituztelarik, €1 ditut. Orduan hor ez da galtzen. Eta hautatu dutan elkarteak gero €3 ukan beharko ditu. Eta orduan €3 hori Eskoal Moneta elkarteak atera behar du bere funtzionamendutik hori ordaintzeko elkarteei. Horai arte, hastapenetik beti esplikatu dugu, profesionalek berriz euskoak trukatzen dituztelarik euroetarat, €5 komisio hori erabiltzen dela besteak beste €3 pagatzeko gero elkartei, emaiteko elkartei. Eta horai arte, hola ibili da. Horai arte, profesionalen €5 komisio horrek estaltzen du, erran dezagun, elkartei banatu behar dugun €3 zama hori. Baina ez da batere mekanikoa, ez da errana beti hola izanen denik, eta ez dakit, ondoko urteetan agian gauzak aldatuko dira, baina dena den, guk elkarte gisa, arau hori betetzeko, gure funtzionamendutik atera behar dugu diru hori. Elkarteak 10 langile dituela erran duzu,
hor diru laguntzak hartzen ditu elkarteak langile horiek Bai. ordaindu ahal izateko. Bai, orduan elkartearen baliabideak zoin dira. Orai ditu 10 langile, ez da hastapenean denak bakarri laguntzaileak ginen, eta emeki garatzen joan da langile kopurua. Beraz, bai, diru laguntzak hartzen ditugu, sekatzen ditugu ere, gara juntan, egia gana. Gure asmoa da, 2017an hasi ginoen, gogoeta bat hasi ginoen, Sommet urte barna, elkarteak bere baliabide propioak ugaiteko bere funtzionamendurako. Ikuste, diru publikoa ez da onditzen, diru laguntza publikoak edo pribatuak ere tipitzen dira. Ez ginuen horien menpe egon nahi, ez ginuen proiektua baldintzatu nahi diru publikoen eukaiteari. Beraz, 2017an, gogoeta bat hasi ginoen eta plan bat idatzi ginoen, 2018-tik 2021 arte, proiektua garatzeko, heltzeko autofinantzamendu batetarat. Heldu niz zure galderarat, benan esplikatzeko da, gaur egon elkarteak ez duela bere funtzionamendua osoki segurtatzen bere sosituri propioekin. Orduan, hastapenetik diru laguntzak sekatu ginituen proiektua sortzeko eta garatzeko. Beraz, bereziki hastapenean, berriz eusko numerikoa sortu ginuelarik, zeren hor baziren gastu importantak teknikoki materialaren aldetik ere, beraz, hor Akitaniaren laguntza bat ukan ginuen, besteak beste. Eta gaur egun, ari gira, beti diru laguntzekin, ari gira proiektua garatzen, eta espero dugu 2 urte barne, beraz, eguneroko funtzionamendua gure baliabide propioekin egitea. 2016an, emaiteko adibide bat, gure aurrekontuaren 160 diru laguntzak ziren, eta 140 gutxi gora bera ziren gure baliabide propioak. Horiek zoin dira, kide guziak elkarteko kide bilakatzeko urteko kidetza bat edo urte sari bat pagatzen dute. Hori da lehena, gero 105 aipatu duguna, da ere sositurri bat elkartearen zat. Geroztik garatu ditugu, baditugu komunikazio tresna batzu, webgunean, profesionalen aurkitegiak edo zerrendak, beraz hor elkartean diren enpresei proposatzen diegu ere publizitatea egitea hortan. Eta formakuntza egiten dugu Frantziako beste monetei proposatzen dizkiegu formakuntzak, eta horren bidez ere sositurri bat da guretzat. Gure modelo ekonomikoa zoin da elkartearena, biziki sinplea da, kide gehiago bari badira elkartean, pertsona gehiago, enpresa gehiago, elkarte gehiago, mekanikoki kotizazioen kopurua onditzen da, eta horrek baliabideak ekartzen ditu langile taldearen eta gastu funtzionamenduaren ordaintzeko. Gaur egun ez dugu bukatu joan den urteko bilana, baina tendentzia hori aldatu da, joan den 2018an uste dut gure diru laguntzek 140 egiten zutela aurrekontuan eta gure autofinantzamendua 160koa zela. Beraz, ari gira emeki aintzinatzen. Diru laguntzak aipatzen dituztelarik, badira 3 motakoak dira. Batzu dira lanpostuak sortzeko laguntzak. Frantses estatuan badira enpleguaren aldeko laguntzak, baldintza batzuekin, beraz, pertsona bati kontratu bat egiten delarik, pertsona horrek baldintza batzu betetzen barin baditu, adibidez, ez dakit, urte bat pasatu barin badu langabezian, adibidez, diru laguntza bat ukaiten alda, bere lanpostuaren parte batentzat. Beraz, hori, gero errandutan bezala proiektu konkretu batzuentzat diru laguntzak, numerikoa garatzeko,
edo beste ekimen berezi batzuk garatzeko. Eta hiri elkargoaren kasuan laguntza bat emaiten daukute 3 urtez proiektu orokorrarentzat proiektua garatzeko. 2018-tik 2020 arte, aurten dugu azken urtea. Lehen urtean 30.000 euro, 2018an, joan den urtean 25.000, aurten 20.000. Egin ginuen diru laguntza bat urtez urte pixka bat tipitzen dena, erakusteko ere gure aurrekontuan guk gure partea garatzen dugula. Orduan, autofinantzamendua lortzen baldin badugu, eta bai, lortuko dugu. Ez du egan nahi, gero ez dugula gehiago diru laguntzarik galdeginen. Diru laguntzak beti eskatuko ditugu proiektu berrien garatzeko edo proiektua edatzeko. Menan, helburua da zinez eguneroko funtzionamendua segurtatzea gure baliabideekin. Zuek lurralde bati lotua da, zuek Ipar Euskal Herriari lotua da, lurralde txikiago batean ere posible ikustu da, bada minimo bat, lurralde minimo bat hori aintzinetatera izateko? Nolako eremua behar da hori posible? Hori galdera biziki ona da. Nik hor, enetzat zaila da erantzun bat emaitea. Zenta ni, ez naiz ekonomilaria eta gauza horiek ez ditugu aztertu, baina gure esperientziatik Ipar Euskal Herrian interesgarri dena da sektore desberdinak atxemaiten ditugula lurraldean. Kostaldea biziki hiria da kostaldean eta industria, pixka bat simplifikatuz, eta gero barnekaldean laborantza. Hainitz. Orduan, aktibitateen aldetik, bi gauza horiek biziki osagarri dira. Beste adibide bat emaiteko. Frantzian bada tokiko moneta bat Toulouseko hirian. Toulouse da, uste dut, 400.000 pertsona dituen hiri bat. Beraz, hor hiria da bakarrik. Eta hango monetaren lurraldean ez da laborantzarik adibidez. Eta guretzat hori gure ustez ez da ontsa ibiltzena, altzenta jendea joiten delarik bere merkatua egiterat adibidez edo komertxantek, jatetxek edo beste enpresek jadanik erikadura edo janaria erosi behar dutelarik ez barin badute atxemaiten ahal tokiko monetan, bada sektori importante bat hor baztertzen dena. Orduan, adibidez horako hiri baten kasuan, iruditzen zauku importanta dela, inguruko lujaldea ere hartzea, segurtatzeko beste sektore batzu ere sartzen direla proiektuan. Gero, zer den etipiena, hori ez dakit, handitasunarena ez dakigu. Guk ikusten duguna errandutan gauza hori, pixka bat, gure esperientziatik, eta bigarren gauza, importanta iduritzen zauku lurraldea definitua izaitea jendearen zata. Jendeak argi ikustea lurralde hori, bizi gune bat izaitea, eta aktibitat, bai hori da, bizi gune bat izaitea, eta jendearen zat argi izaitea lurraldea zoin den. Gero, bestanez ez dugu, gauza horiek ez ditugu aztertu, eta gu haudek ez ditugu aztertzen ahal. Horai badira bereziki Bordaleko unibertsitateko pertsona batzu interesatua direnak tokiko monetak pixka bat aztertzeko. Euskoa besteak beste, menan... Bazinuen galde bat, Joseba. Aipatu duzu nola azkeneko urtoketan, gero eta eusko gehiago ibiltzen den, eta normalki horrekar nahi du, ekonomia balioiei buruz ibiltzen dela, ez? Ez da gita hori, hola neurtzek izan duzuen, egiazki algarraziela dinamika ekonomikoa, edo lehenagotik pixke kontzientzia zuten jendeak hartzen dituen dinamika den, edo hortik hartago den. Erran dut, 1.800.000 euroiek lehen, gizantan ibiltzen dute ziren, goiti tokian berean,
inguruko hornitzaileekin eta konpromiso batzuk hartuz, egiazki jauzi bat eman den, eta hornitzaileak aldatu diren, tokiko hornitzaileak hartu izateko eta pitenaka ekonomia hurbilarazteko. Hor ere berdin ez dugu azterketa zientifiko bat egin, eganen nuke. Gure asmoa da hori egitea, lehenago gero emanen ditut elementu batzu binan. Aipatu dutan garapen plan hortan, alde ekonomikoa aipatu dut, autofinantzamendua lortu nahi ginuela. Benan, ardaz bat eman dugu ere ikerketari buruz, neurtu nahi baitugu konkretuki euskoak ze eragin duen lujaldean, ekonomikoki, sozialki, ingurumenaren aldetik, eta hori guk ez dakigu egiten, eta ez dugu denborarik egiteko, eta errandutan bezala, jende batzu orai hurbildu dira lan hori egiteko, eta espero dugu ondoko urteetan emaitzak izanen direla. Guk orai arte egin dugun gauza simplea eta bakarra izan da, inkesta batzu egitea gure kideak buruz, gure kideen artean, bai pertsonen artean, bai partikularen artean, bai profesionalen artean, eta galdeginez, adibidez, hornitzaile berri batzu, profesionalek hornitzaile berri batzu hartu dituztenez, euskoan sartu geroztik, horiek euskoan direlakotz. Eta txarraniz zenbaki horientzat, dante hobe, baina bi profesionaletatik batek, azken inkestan, duela 2 urte, errantzaukun, bai hornitzaile berriak hartu zituztela euskoan direlakotz. Lehen, inkesta hori berdina egin ginoen 2014an eta kopurua txipiagoa zen orduan. Orduan gure ustez, biziki manera simple hortan neurtuz, jendeari galdeginez zein den bere praktika azkenean, ikusten dugu, bai, eragin bat baduela euskoak eta profesionalek euskoak dituztelarik, konkretuki, txekatzen dituztela beste profesional batzu eusko horien erabiltzeko. Kideen aldetik, hastapen batean, euskoaren lehen kideak lehen urtetan ziren gehiago militanteak edo pixka bat kontzientziatuak egan dezagun. Baina hori emeki zabaltzen da eta gaur egun publiko zabalagoa onkitzen dugu. Eta gure helburua da beti publiko zabalagoa onkitzea. Eta ikusten dugu, holako tresna bat biziki interesgarri dela ere hori egiteko. Adibidez, euskoan diren profesionalen artean, biztan denak ez direla euskaldunak, partikularak ere, denak ez dira euskaldunak, bestan ez, ipar eskolegia osoki euskalduna baritz edo jakinen ginuke. Baina, denek onartzen dute seinaretika elebidunaren desmartxan sartzea, eta kide guziak badakite euskararen gaia importanta dela proiektuan eta hori buruz lan egiten dugula. Beste eman erabatez esplikatuko dut, bakatu ez nahiz argi. Egan nahi dutena da, euskoan sartzeko izaiten aldira motivazio desberdinak. Sartzen alda pertsona bat eskuarraren alde egin nahi baitu, beste bat ekologista delakotz, beste bat tokiko komertzioa defendatu nahi baitu, eta ez ditu bortxaz balore horiek guziak edo gai horiek guziak bere baitan, baina badu abiapundu bat eta interesatzen zaio gauza horrek proiektuan. Baina gero, euskoan sartzen delarik eta euskoa erabiltzen duelarik, azkenean, orokorki, arlo guzietan badu eragina. Nik adibidez, ni etorri bali maniz euskoari gehiago ekologista eta euskaldun perfil hortaik. Hala ere, biztan dena, tokiko ekonomia bultzatzen dut. Komertxante bat sartzen bari bada, ez badu kontzientzia berezirik euskorari buruz, hala ere, hortan arituko da. Beraz, bada manera bat, jende desberdina edo arrangura desberdinak dituen jendeak biltzeko dinamika bakar batean eta hori ez da initzatxe maiten beste tresnetan edo beste eragiteko beste tresnetan.
manera berdinean, diruaz ari baigira, monetaz, arlo guziak konkitzen aldira, elikadura, ongi izatea, energia, beraz, biziki interesgarri da alde hortaik ere. Galdera tipi. Elkarte hartzen duzunean, ze mototako elkarteak dira adibide txiki batzukin. Eta gero, ehuneko bortzori, euskoak euroen truke aldatzen den kopurua urte batean, gora dagoa, berdintxu, gutxi aldatzen da, edo hori daturen bat duzu? Bai. Orduan, zoin elkarte kide diren euskoan. Lehen elkarteak dira, beraz badira, ez dakit, badira ikastola handana bat, laborantza errikoiaren alde egiten duten elkarteak, kirol elkarteak, kultur elkarteak. Gero batzuetan badira jende batzuek aktibitate ekonomiko bat sortzeko batzuetan elkarte forma hautatzen dute, holako batzu baditugu ere. Baina, bai, eta gero ingurumenaren aldeko elkarteak ere. Bai, gutxi gora bera horiek dira, uste dut. Bai, eta ere errietako, ez ditugu hainiz, baina errietako pesta komiteak, pesta batzordeak, eta ekitaldiak antolatzen dituzten elkarteak. Festivalak edo olako elkarteak. Eta bigarren galdera, ehuneko bosta zonbat trukatzen den konkretuki, zonbat duten gibererat. Joan den, beraz, 2019 arte, emeki hori garatuz joiten da, zenta zirkulazioan emaiten diren euskoak ere garatzen dira. Eta 2019an ikusi dugu garapen hori azkarrago izan dela. Orduan hor, badugu zerbait pixka bat zaindu behar duguna, gure ustez. Ez dugu oraindik ongi begiratu hori, baina entzatzen iz horitzen zenbakiaz, baina ez dut gogoan, baina bai, aski importanta da ere. Zenta gaur egun, 1900 kondu dira, partikularek 1900 kondu dituzte, kondu guzien artean, hilabete guziz, gutxi gora bera, 80.000 eusko emaiten dira kondu horietan, beraz, sartzen dira gero zirkulazioan, komertzioetan erabiltzeko. Beraz, ala ere, urte hundarrean, kopuru aski handia heldu da berriz, urte hundarrean. Urte guzian, gehitzen delarik, kopuru aski handia heldu da berriz trukatzen da euroetarat. Baina hori egiten duten enpresen kopurua ez da biziki handia. Profesionalen artean, ehuneko 15 eta ehuneko 20 artean dira euskoak berriz euroetarat trukatzen dituztenak. Bestek ez dituzte trukatzen. Edo ez dituzte hainitzu gaiten, edo gaiten dituzten guziak erabiltzen dituzte. Eta batzuek aldiz berriz trukatzen dituzte euroetarat. Bai, zakit izan, sortu dire adibidez, komertzari batzuk igual kobratzean, norbait pagatzen badu eurotan igual ehuneko 5 deskuento egin edo hori onartuko zen edo... Euskotan pagatzen delarik merkeago egitea? Euskotan ez, eurotan. Imaginatu, porque haintzako komertzarien dako, gero pagatu behar du bueltatzeko eurotara, pagatu behar du ehuneko 5. Imaginatu, ostalari batek, daten zara, eta pagatzen behar eurotan, igual, ite dute ehuneko 5 deskontua. Ez, hori ez dugu ikusi dugu kontrarioak kasu batzuetan. Jendeak, ez dakit, adibidez, ostatu batean, kafea euro bat eta 20etan da, eta bi hastez euskotan ordaintzen bari bat duzu, eusko bat bagatzen duzu. Eta ez eusko bat eta 20 edo euro bat eta 20. Erran duzun maneran ez dugu sekuran ikusi, eta normalean
beste zentzuan pasatzen da normalean, zeren ni kontsumitzeko momentuan begiratzen dut nor den euskoan eta lehentasuna emaiten dut euskoan diren komertxanteak, beraz. Untxa ibiltzen bari da, komertxantak bezero berriak ukanen ditu. Edo jadanik dituen bezeroak, ez dakit fideltasun handiago batekin edo. Printzipioz, hori ez dugu, hori zaila da jakitea zen, eta aipatu dituzten inkesta horietan, gali egiten delarik, komertxantei gali egiten dielarik olako gauzak, ez dugu emaitza biziki zehatza eta batzuetan badakigu ere adibide konkretu batzuetan, komertxan batek erraitea ez duela bezerorik euskotan, eta norbait erraitea bai, ni joante naiz. Zaila da informazio susena aukaitea arlo hortan. Beran, komertxantak entxeatzen dira jendea bultzatzea, euskoan den jendea bultzatzea haien gana etortzeko, eta gero haien komertxantek gero haien aldetik indar bat edo lan bat egin behar dute ere euskoa berriz erabiltzeko, zeren errandutan bezala, hainitzek ez dute euneko bosta hori pagatzen, eta helburua ez da euneko bosta pagatzea, da euskoa berriz erabiltzea, edo ornitzaileak hartuz, edo langileer hilabete sariaren parte bat euskotan emanez, edo gastuak, eta hori azken gauza hori, hilabete sarien gauza, ez dugu orai arte biziki guti garatua da, eta oai gogoeta bat abiatuko dugu hori buruz, zeren gure ustez, eusko hainitz dituzten enpresetan olako hori garatzen barima da, hilabete guziz langile guziek, ez dakit, 50 eusko hartzea adibidez, edo 100 eusko. Hainitz tipituko ditu euneko bostaren arazo hori enpresentzat, eta gehiago dena, indar hainitz gehiago emanen dio euskoari gero joiteko lujaldean eta tokiko ekonomia azkartzeko. Meran, orai arte ez dugu lortu hori aktibatzea enpresetan. Meran, ene ustez, ondoko urteentzat hor badugu erronka estrategiko bat, zinez beste ein batetarat pasatzeko, eta aipatu dutan euneko bosta hori duriz garatu dela gehiago jonden urtean, horren hori ere mugatzeko. Elkarteko langilek euskotan kobratzen dute nomina osoa edo? Ez, dena den ez da posible, ez dute haien bizi guzia euskotan egitena, beraz ez ditaike ona haientzat dena euskotan ukaitea, eta orai arte, hor ez dakigu juridikoki zer posible den, beraz, euskoarentzat guk aplikatzen dugu, Frantzian posible dena sosidorez egitea. Sosidorez urartzen da? Ez, sosidora, hau da, le liquide, frantzesez egiten da. Efektibo, hori da, efektibo. Beraz, Frantzian ez dakit gehiago zoma den, menan, hilabete sariaren parte bat emaiten alda efektiboz. Behar ba gehienez 300 eusko eman dezagon, edo 300 euro. Ez dakit gehiago. Eta guk gauza bera aplikatzen diogu euskoari, eta euskoa ez da moneta ofiziala bezala, beste juridikoki beste gauza bat da, beste ordaintzeko tresna bat, beraz. Zaindu behar dugu zer egiten den olako gauzetan bereziki. Eta gehien bat langilek hartzen dituztena euskotan dira bide gastuak eta olako gastuak. Gure kasuan. Bai? Adibidez, nik galdera ditut. Alde batetik, nola hartzen diren erabakiak, elkartean. Bai. Adibidez, kideak, titulara profesionalak eta bat. Eta baita ere, baitzen dato demografikoak, kidei buruz, profesionali buruz, haien gehiago den hiri aldean, postaldean, barrinak adina, emakume eta gizon, badituzuen datu horiek kideen inguruan. Bai. Orduan, lehen galdera, erabakiak nora hartzen direna. Beraz, elkarte bat gira, ez dute xeki esplikatuko nola antolatua den gobernantziaz eta sobra luze izanen da, baina simple egiteko
elkarteko kide mota bakotsak ordezkariak baditu administrazio kontseilua bezalako egitura batean, hori urtean behin edo bi aldiz biltzen dena. Administrazio kontseilu, ez da beste izen badu, menan gauza bera da. Kolegioen batzordea deitzen dugu. Batzorde horrek izendatzen ditu, bi batzorde izendatzen ditu, elkarteak kudeatzen dutena, egan ezagun. Bada onespen batzordea hilabete guziz, hilabetean behin biltzen da, euskoan sartu nahi diren enpresa eta elkarteen txostenak egan ezagun aztertzeko. Onespen batzordean badira kide mota guzietako ordezkariak, profesionalak, laguntzaileak, partikularrak, elkarteen ordezkariak, beraz horiek hilabetean behin biltzen dira. Eta bigarren batzordea, gidaritza batzordea deitzen duguna, orai hilabetean behin biltzen da ere, lehen astean behin biltzen zen. Horrek du egiazki elkartea kudeatzen, horrek ditu aplikatzen biltzar nagusiak emaiten dituen ardatzak eta erabakiak. Horrek ditu proposamenak egiten ere gero administrazio kontseiloari eta biltzar nagusiari gauza berriak martxan ezartzeko eta erabaki nagusiak horratzen dira azkenean konkretuki. Eta gero ni lehendakari gisa eta dant zuzendaria egunerokotasunean egan dezagun elkarrekin lan egiten dugu eta lotura egiten dugu langile taldea eta gidaritza batzordearen artean. Ez dakit argi denez edo eta gero biltzar nagusia egiten dugu urtean behin, urteko bilana aurkezteko eta ondoko urteko proiektuen aurkezteko eta gai importantak badirelarik biltzar nagusian bozkatzen dira. Bai. Orduan gauza batzu bat ditugu 2015ean eta 2014ean eta 2017ean edo 2018ean berriz, ez dakit gehiago. Ikasle batzu hartu genituen estatistikak eta horako lana estatistikak bai egiteko gure datuek buruz. Orduan, eta hori gero nahi baduzue gauza batzu hola pasazten alditut, frantsesez dira horiek. Baina baditugu mapa initz eta erakusten dituztenak datuak. Kide kopuru, partikularen aldetik, kide kopuru handiena kostaldean dugu, biztan dena, zenta Ipar Eskoalegian biztanle kopuru handiena kostaldean da. Baina begiratzen delarik proportzionalki herri bakotsaren biztanlegoaren arabera, kide kopuru handiena dugu Garazi eta Garazi Baigorri alde hortan, proportzionalki. Hor badira herri tipiago batzu ere, baina zinez hor partikularen presentzia handiago da proportzionalki. Profesional aldetik hor proportzioak ez ditut ezagutzen, hori ez dugu aztertu. Profesional gehiago badira kostaldean, baina enpresa kopuruaren arabera zertan den herri ez dakit. Gizon emazteen artean biziki horrekatua da, kide kopurua. Adinaren aldetik gazte egiten dut 25 urte azpitik edo horako zabait aski guti ditugu. Ikusiz jendartean zer nola banatua den, adinak nola banatua diren, konparazione euskoan hor badugu gutiago ditugu, egan ezagun, hori hortaz horreiniz. Eta bakatu, gero ez ditut gogoan, mainan baditugu bai, horako. Ideia bat egiten. Bai. Zuek, zatik planteatu duzen ere, baina ez bai planteatzen edatuko bat zenuten zuen eremu geografiko goi, berritzai Baztanera, Nafarrora edo Hego Euskal Herrire, modu berdinean lanean segitzen alko zinuten? Gaur egungo baldintza berdinetan, kreditu txarteloi erabiliz, teknikoki edo... Teknikoki, legalki nahi dute... Ados, ez dugu aztertu, orai arte, zehazki.
Euskoaren, aipatu dut, astapenean egan dut 2012an Euskoaren araudia idatzi zela eta entzatu nizuri esplikatzen. Araudioktan aipatzen da, agian noizbait Ego Eskoalegirat zabaltzen alko dela Euskoa. Momentukotz gu bederen ez gira prest hori buruz lan egiteko, proiektua egon kortu behar dugu lehenik Ipar Eskoalegian eta proiektua eramaiten duen egitura. Badakigu gauza bat da, frantses estatuan bietearentzat eta numerikoarentzat aplikatzen diren legeak ez dira berdinak. Hauek heldu dira Europako lege batzuetatik, gero egokitu direnak frantses estatuan, eta biziki simple egiteko bietarekin ez dute sobera begiratzen zer egiten dugun, haientzat ez gira banku aktibitatean sartzen, erran dezagun, simple egiteko, eta hunekin aldiz bai. Eta badakigu, horako tresna bat egiteko mugaz gainetik, egitura berezi bat behar dela, ahal handi batzuekin, eta ez dugu gehiago aztertu, baina bada gauza bat deitzen dena, le passeport european, beraz finantzia aldetik egan nahi dute, edo bankuen aldetik, zerbait lortu behar dena, eta hori ukaiteko egitura jadanik guk ezin ginuke adibidez, eta elkarteak edo enpresak hori eramaiten duenak behar luke ez dakit zomateko esperientzia bankuan, eta ez dakit zomateko kapitala, eta beraz egiten barima da, ez da egesa, eta ez dugu hori baino gehiago aztertu. Erresago horitaike, zabaltzea lehenik, bihita zabaltzea ez dugu sobera zaila ikusten, juridikoki edo legalki. Gero, ahalak ukaitea hori egiteko, beste zerbait da, aldiz numerikoarena, hor bada zinez lan bat egiteko, aztertzeko ze baldintzetan egiten alden. Eta bai, ideia bat izaiten alitaike, Ego Eskoalegi osoan zabaldu gabe, behar ba, gunez gune joitea zabaltzen egin nahi barin bada. Baina, aipatu duzu erabakiak nola hartzen diren, noizbait, biltzan nagusian hori mai gainean heldu barin bada zabaltzea edo ez zabaltzea Ego Eskoalegirat adibidez, nik ez dakit ze erabakiko den. Baina guk beti horretzen honbei dugu eta galdera erregularki badugu. Proposatzen alda, Bastanek proposatzen aldu zuen batzarraia etortzen alda Euskoan,